Bixigua. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Historia hau Aramaion gertatu omentzan. Omen ziren behin senarre emazte batzuk. Ile osoko xoxak bildu eta bixigu jan izugarria egiteko plana zeukaten. Erosi zuten erosi, bixigura. Eta senarra goizean goiz basora joan zen lanera. Eta emaztea bitartean baserrian gelditu zan. Hantxe, goizeko zereginak egin eta inoiz baino goizago sua piztu. Eta hantxe jarritzuen parrilla. Eta parrillaren gainean bixigua, hantxe. Bere begi gorriekin. Eta hantxe buelta eta buelta. Eta usaintzen zuen... Eta entzuten zuen hor crash. Eta atera zuen, atera maira, bixigura. Eta senarraren zain. Baina senarra etortzen ez. Eta emaztearen sabelak irri eta korro eta pentsatu zuen, zatitxo bat. Zatitxo bat jangot eta hantxe. Janixaz, itxoingotzat senarrai. Eta hasi zen, bustanetik zatitxo bat hartu eta jaten. Eta itxura hondirik ez zeukan bixiguarkola, bustana faltan. Eta beste zatitxo bat jantzuen, eta beste zatitxo bat, azkenerako bixiguaren erdia janda. Eta esan zuen, bixiguaren alde bat niretzat bai, bestea senarrentzat, eta burua norentzat. Eta esan zuen, burua ere niretzat. Eta antxe, zupa egin zuen bixigua. Eta bixiguari begira gelditu zen, eta bixigu honeko hola itxuraik ez dauko, Eta hala, ez bat ez bi, buelta erdia eman bixiguai, eta senarrarentzako gorde eta zeukan beste erdia jan, eta antxe gelditu zen. Eta justu Espainiak garbitzen alizala, non ikusi zauen leiotik senarra. Basat horrela. Eta ze asmatuko senarrari, atetik sartu orduko zatzen, ai gizon! Ederra pasau jako, ez dakitzu ondo ze pasaudan. Gure bixigu jartu dut, eta hor kanpuen, kakotik zintzilik itxido eta purtxo bat olan aixe apur bat hartu deixen. Eta ez dau bixiguak, hortxe, salto hain eta txop, errekara, ez da fan Eta gizonak orientzun zuen, ontxe karrikot bueltan. Makila bat hartu, eta antxe joan zan senarra, errekara, bere bixiguaren bila. Eta errekan begira zauela, ez zuen inungo bixigurik aurkitu. Eta herriraino joan zan, ea norbaitek hartu gote zauen berea zan bixigua. Eta antxe erreka merkatura plazara iritsi zanen, antxe nun ikusten dauen, saltzaile bat. Eta holako saski baten erdian, bixigu bat. Hori da gure bixigu, Antxe joan zan bixigu begigorri, etorri zatez nirekin. Eta antxe, ez batez bi, bustanetik bixigu hartu eta antxe joan zan. Eta saltzaile atzetik, lapurra! Eta begiratu zaben gizonak, lapurra? Nundator lapurra? Eta antxe korrika joan zan gizon hau ere... lapurrak bere bixigua eramango ote zion. Eta iritsi zan etxeraino. Eta Andrea falta. Ikuiluan, ibiliko zan antxe lanak egiten. Eta... senarrak esan zauen, sorpresa bat emun bitza Andriai. Eta egia esan berak bere bizitza guztian, ez zuen inoiz ezer sukaldatu. Baina ikusi zuen noiz baitola bere emaztia lapikoa hartuta babarrunak nola prestatzen zituen, pentsatu zuen bixigua ere antzera. Eta lapikoa zutan jarri, eta ura bertan jarri, bixigua bertan sartu, eta antxe, zain, egon zan. Hori bai, makilea eskuan, bixiguak berriro ezpare alde inetze zan. Eta antxe, lapikoan, ura, hasi zan, plop, irakiten, eta urarekin batera bixigua ere saltoka hasi zan, eta senarrak hori ikusi zauen, badoie berriro, hause, bixigu hau, ospainguran, hementxe dau barriro, eta ez batez bi makila hartu eta din bidan ba, lapikoa, txikitu zuen gizonak, eta alaxe gelditu zan gure gizona, ez lapiku, ez bixigu.